Pentsio publikoak defendatzeko eta Espainiako gobernuak iragarritako pentsioen lege proiektuaren kontra manifestazioa ditute pentsiodunek azaroaren 13rako Hego Euskal Herriko hiriburuetan, baita Espainiako estatuko hainbat herritan ere. Euskal Herriko pentsioen mugimenduak ohartarazi du lege proiektuak helburu bakarra duela. Hau da 2011ko eta 2013ko pentsioen erreformen murrizketei eustea. Hala mugimenduak eskatu die estatuko gobernuari, kongresuko talde politikoei zein Hego Euskal Herriko erakundeei hurrengo asteetan bozkatuko den lege proiektua bazterruzteko. Arratsaldeon guztioi, larun batean pentsiodunen aldarriek berriz ere kaleak hartuko dituzte. Gainera, Euskal Herriko eskubide sozialen karta osatzen duten eragile eta sindikatuek bat egin dute manifestazioarekin. Ez dugu bakarrik gu parte hartuko, hau da pentsiodunak. Baizik eta Euskal Herriko gehiengo sindikala babesa eman digu eta sindikatu hori ez guztiez gain, CNT, CGT, Bilgune Feminista, Ernai eta beste kolektibo gazteak. Geroxeago helduko diogu berriz, pentsioen gaiari Aiara Deurreta kazetaria izan baita mobilizazioaren aurkezpenean diru kontuetan, baina beste berri bat aurrekontu hitzarmena sinatu dute Nafarroako gobernuak eta Euskal Herria Bilduk. Gaur bertan sartu dena gobernuan, besteak beste konpromisoak lotu dituzte osasungintzan, hezkuntzako 0-3 zikloan eta euskaran. Nafarroako gobernuak aurrekontuak izango ditu 2022 urtean ere. Maria Txibiteren gobernuak aurrekontu proiektua aurrera atera ahalko du hirugarrenez Euskal Herria Bildurekin sinatutako itunari esker. Horren arabera, koalizio abertzaleak konpromisoa hartu du aurrekontu legearen onarpena erraztera, abstentzioaren bidez egingo dutena, eta edo zein taldek aurkez ditzakeen helegiten kontra bozkatzera aurretik adostuak ez badira. Trukean hainbat zuzenketa jasoko ditu aurrekontuen testuak gizarte lehentasunak aintzat hartuta. Guztira 10 milioi euro gehiago inbertituko ditu gobernuak akordio honen bitartez. Beste behin ere Navarra suma akordiotik kanpo gelditu da eta ezin izan ditu baldintzatu ez negoziazioa ez da akordioetara iristeko aukera bera ere. Gauzak horrela Bakartxo Ruiz Euskal Herria Bilduko bozeramaileak agerian utzi ditu Maria Txibite lehendakariaren lidergoa eta gobernuaren egonkortasuna. Gaitasuna irudikatzen duelako akordio honek eta gure indar politikoari dagokionez ere akordioak erdiesteko, parlamentuan dagoen ezkerreko eta aurrerakoia den gehiengo hori konsolidatzeko eta eskuinari alternatiboa izango den gehiengo hori aurrera jarraitzeko. Era berean, Ramon Alzorriz Peseneko antolakuntza idazkariak esan duenez, argi gelditu da Euskal Herria Bildu gero eta gehiago agintzen duela Nafarroan Maria Txibiteri esker. Bueno, este gobierno es un gobierno plural que no veta a quien quiere colaborar por avanzar en el futuro de Navarra y un acuerdo que se basa en lo social, en lo que nos une y deja a un lado y no contempla lo que nos separa, que son las cuestiones identitarias por las que el Partido Socialista nunca va a coincidir con EH Bildu. Gaizlatuta eskola publikoari lehentasun osoa emateko eskatu dute Bilbon larun batean. Herritar ugarik bat egin dute Euskal Eskola Publikoa Zarro plataformaren deialdiarekin eta manifestazioa egin dute Bilboko kaleetan Euskal Eskola bakarra publikoa euskalduna eta inklusiboa aldarrikatzeko eta eskola publikoarentzat administrazioaren lehentasun osoa eskatzeko. Araban, Bizkaian eta Gipuzkoan hezkuntza akordio berria egiteko ahaleginak ere hizpide izan dituzte manifestazioaren deitzaileek. Haien ustez, eztabaida horretan gogoeta egin behar da hezkuntza sarez, finantziazioaz, murgiltze ereduaz eta segregazioaz. Hezkuntzarekin ere geroxeago bueltatuko gara, bestelakoan Alain Rousset Baionan izan da, azaroaren 6an, abiadura handiko trenaren proiektua Euskal Herriko auzapezekin partekatzeko. Proposamenak ez du harrera onegirik Euskal Hautetxien artean, ez da herritarren artean ere. Hamarkada luze bat eman du Lapurdi zeharkatuko lukeen trenaren ardatz berria egiteko egitasmoak tiraderan gorderik. Are, 2017an Emmanuel Macron Frantziar presidente hautatu zutenean, argiki adierazi zuen asmorik ez duela, abiadura handiko tren sarea zabaltzeko linea berriak eraikitzea,
preseski baztertuz. Kostu handian babestu zen orduan Macron abiadura handiko trenaren lerro berriak egiteko politika izozteko autua egiterakoan. 5 urte beranduago aldiz guztiz alderantzizko erabakia iragartzera heldu da Rousset Bayonara. Egitasmoari buruzko eztabaida gainditutzat eman nahian, zuzenean horren finantzamendurako plana mahai gainean ezarri du Akitania berriko presidenteak. Eta asteburuan jasotako protestez gabiltzala, nazioarteko begiradaz, justizia klimatiko aldarrikatu dute milaka lagunek Glasgown. Eguraldi txarra ez den oztopo izan 1.000 pertsona baino gehiagok, Glasgowko kaleak hartzeko COP26 koalizion mugimendu deszentralizatuak deituta, 11 herrietan bildu ziren Kevin Grove parkean manifestariak. Injustiziaren aroa amaitu da gure garaia iritsi da lelopean, hainbat herrialdetako mugimenduak bildu ziren justizia klimatiko aldarrikatzeko. Bestak beste indigenak, sindikatuak, gazteak, nekazariak eta mugimendu feministak bildu ziren, eta denek bat egin zuten sistema aldatzeko beharraren inguruan. Eguneko lerroburuak ala Glasgowtik iritsitako beste berriei erreparatuko diogu jarraian Euskal Autonomia Erkidegoak eta Nafarroak ekintza klimatikoaren inguruko konpromisoak aurkeztu dituzten COP26 klimaren konferentzian hain zuzen ere klimaren aldeko mundu mailako konpromisoa eta lidergoa bultzatzen dituen Undertxu Coalition Asamblada orokorraren testuinguruan parte hartu dute gobernu biek Udane Arbeo. Hego Euskal Herriko gobernuetako ordezkariak Glasgown izan dira klimaren aldeko COP26 goi bileran. The Climate Group taldeko Undertxu aliantzaren asamblada orokorraren testuinguruan izan dira Iruñeko eta Lakuako ordezkariak. Nikola Sturgeon Eskoziako lehen ministroarekin batera besteak beste. Munduko ekonomiaren erdia ordezkatzen duten 200 agente baino gehiago osatzen duten sarea da hau, eta Araba, Bizkaia, Gipuzkoa eta Nafarroako gobernuek hainbat konpromiso hartu dituzte. Arantxa Tapia Jaurlaritzako ekonomiaren garapen eta ingurumeneko sailburuak energia garbiak sortzaren aldeko apustua eta net zero superkluster ekimena aurkeztu ditu. Horretaz gain 2022an egingo diren nazioarteko 2 hitzordutara gonbidatu du Eskoziako gobernua. Wind Europe azokara eta ICOE 2022ko itsas energien kongresurik handienera. Ostera Itziar Gomez Nafarroako landa garapen eta ingurugiro sailburuak 5 helbururekin bat egin du. Hondakinen eraikuntzaren bioaniztasunaren eta ingurugiroarekin lotutako justiziaren inguruko konpromisoak dira. Eraikuntzari dagokionez 2030erako eraikin publiko orok erabiltzen duten energia erabat garbia izateko xedea jarri du. Justiziaren arloan erregai fosilen ekonomiaren mende daudenei bizitzeko baliabide jasangarriak emateko ardura hartu du, bidezko trantsizio bat egin dezaten. Klima larrialdiarekin lotutako gobernantza egituretan emakumeen ordezkaritza gutxienez 130 handitzeko ahalegina egingo duela ere agindu du. Eta basoak eta beste tokiko ekosistema batzuk eskala handian berrez hartzeko xedea ere berretsi du Nafarroako gobernuak. Zaborren arloan ekonomia zirkularra garatzeko konpromiso hartu du, hala zabortegietan amaitzen duten hondakin organikoak erdira murrizteko 2030erako. Urte bererako zabortegitara doan jario guztia 1,5 gutxitzeko xedea ere jarri du. Izan ere, joan den igandetik azaroaren 12 arte, 190 buruzagi baino gehiago elkartuko dira Glasgown klima aldaketaren eragina murrizteko asmoz. COP26 izena jarri diote eta Nazio Batuen erakundeak antolatu du hain justu goibile horri kritika egiteko egin zen larunbatean mobilizazio jendetsuan eta Euskal Herrian ere izan dute aipaturiko mobilizazioeko jartzuna ailara durreta. Larunbatean justizia klimatikoaren nazioarteko eguna izan zen eta horren harira talde ekologistek mobilizazioak egin zituzten Donostian eta Bilbon. Hala, goizean, Larreko mailak antolatuta Gontzako hondartzan mosaiko erraldoia egin zuten COP26 bilerak larrialdi klimatikoari irtenbide errealik eskaintzen ez diola salatzeko. Bestalde, arratsaldean ez dago denborarik justizia klimatikoa orain lelopean COP26 aldaketaldiak protesta deitu zuen Bilbon. Izan ere, plataforma ekologistak salatu zuen besteak beste Glasgowko bilera partziala dela, hegoaldeko herrialdeen parte hartzea oso txikia delako. Hala ere, oraindik dinamika ez dela amaitu gogoratu du plataformak eta ostiralean Muskizen hitzaldia eskaineko dute mehatzaldea bizirik eta sustraitik taldeek.
Hego Euskal Herriko protestak hala aipatu dugu Lerroburuetan larunbateko eguraldi txarra ez zen oztopo izan 1.000 pertsona, baino gehiagok Glasgowko kaleak hartu eta justizia klimatiko aldarrikatzeko. Bada Euskal Herria Bilduren ordezkaritza bat goi bileran egongo da datozen egunetan eta asteburuan mobilizazio nagusian parte hartu du bertan hitz hutsalak alboratu eta benetako konpromisoak hartzeko unea dela deitoratu du Mikel Oterok. Bloke desberdina daude, indigenen blokea, justizia klimatikoarena, bloke independentista eta beste hainbat bloke, eta helburua azken finean da presio nahikoa sartzea, goi gailurrean bilduko diren agintariei presioa sartzeko, behingoz aldaketa klimatikoari aurre egiteko neurriak benetazkoak hartu ditzatela esateko, ezta? Ez orain arte ikusi ditugun konpromiso hutsalak bezala. Osterantzean, ingurumenari lotuta, asteburuan Doztenaka lagunek hartu dute parte Euskal Herria Bilduk deituriko ibilaldi martxan, Donostian, Antondegin, egin asmo den surfparkea eraikitzeko proiektua salatzeko, eta Antondegiko muinoa naturgune gisa kontserbatzea eskatzeko. Donostiako EH Bilduk salatu du udalak Antondegin egin nahi duen olatu artifizialen instalazioak kaltetu egingo duela bioaniztasuna. Udal gobernuak klima larrialdiari aurre egiteko proposatu dituen neurrien kontrako ekimena dela azpimarratu dute. Eta horren aurrean Donostiko EH Bilduk Antondegira martxa antolatu dugu, batez ere ikusten dugulako eremu natural hori arriskuan dagoela. Asteburuan Dozenaka lagunek hartu dute parte subiranistek deitutako ibilaldi martxan, Antondegin egin asmo den surfparkea eraikitzeko proiektua salatzeko eta Antondegiko muinoa naturgune gisa kontserbatzea eskatzeko. Arriskuan dagoen ingurune naturala dela eta oso larria iruditzen zaiela azpimarratu du Reyes Carrer Donostiako EH Bilduko bozeramaileak. Jakina da Donostiko udalak surf parke bat jartzeko asmoa omen daukala edo gintza proiektu hori mahai gainean jarri duela eta uste dugu gaur egun bereziki eta aste honetan bereziki halako eremu natural bat arriskuan jartzea oso larria. Antondegiko muinoraino deitutako martxan bertako balio ekologikoari buruzko informazioa jaso dute, baita gaur egun nekazaritzarako eta abeltzaintzarako erabiltzen duten erabilerei buruzkoa ere. Hain zuzen, bi biologok zonaren balio ekologikoari buruz hitz egin dute, izan ere espezie ugari bizi dira bertan, maiz edo noizean behin. Klima larrialdiari aurre egitea eta Antondegin martuten inguruan surfparkea eraikitza ez dira bateragarriak EH Bilduren esanetan. Glasgowko COP26 goi bileraren harira zabaldu du mezua koalizio abertzaleak ezin direla okupatu Antondegi eta oraindik artifizializatu ez diren eremu berdeak. Natura babestu egin behar dugula, bestela bueltatzera egitea oso zaila izango dela. Surfparkeak Donostiaren turistifikazio prozesua areagotuko duela salatu eta hiri ereduaren inguruko gogoeta sakona egiteko beharra adierazi du EH Bilduk. Eta garraioen bueltan Iñigo Urkullu Eusko Jaurlaritzako lehendakaria eta Iñaki Arriola Lurralde Plangintza eta Garraioetako sailburua atzera mintzatu dira. Agerraldi banatan hautsak harrotu baitzituen Arriolak iragarri izanak abiadura handiko trenaren geltokiak behin-behinekoak izango zirela Basaurin eta Gasteizen. Basauri, Bilbo eta Gasteizko alkateek horren berri hedabideen bidez izan ondoren sortu zen ikamika. Halaxe landu zuen gai hau Dane Arbeok. Arabako, Bizkaiko eta Gipuzkoako trenbideekin aurrera egiteko akordioa itxi dute Jaurlaritzak eta Madrilek. Euskadirentzat abiadura handiko trena proiektu ezinbestekoa da. Iñaki Arriola sailburua Raquel Sánchez Garraio ministroarekin bildu da. Hiriburuetarako behin-behineko geltokiekin egingo du aurrera HTA Araban eta Bizkaian. Eta zuzenean egongo gara bere eraikuntzan. Bai Bilboko sarrerako obretan eta baita Gasteizko sarrerako obretan ere. Bilboko kudeaketa gomendioa ontzat dugu dagoeneko gure sailetik eta orain pausu administratiboak eman behar ditugu. Bizkaiko behin-behineko geltokia Basaurin izango da eta gero aldiriko tren sarearen bidez egingo lukete Bilborako lotura. Juan Maria Burto Bilboko alkatea ez ustean harrapatu du albisteak eta txarretsi du Arriolak ez jakinarazi izana behin-behineko geltokien berri. Asier Iragorri Basauriko alkateak ere onartezintza jo du hedabideen bidez jakin izana albistea. Gasteizen ere behin-behineko irtenbidea proposatu dute. Dato kalean kokatzen den tren geltoki berera iritsiko litzateka HTA ere, lurrazpiko lanak egin bitartean.
Behin-behineko irtenbide horren alde egin dute, esan dutenez 2026ko martxan jarri alizateko beste biderik ez dutelako ikusi. Bilboko eta Gasteizko lurrazpiko lanek eta berriz inguru guztia urbanizatu beharrak ez lukelako albidetuko epe horietarako bukatzea. Gorka Urtaran Gasteizko alkateako arbidez jakinarazi duenez aurrera urrats bada eta erakundeen arteko lankidetza estutu beharra ikusten du lanak amaitzeko. Raquel Sánchez ministroak esan du behin-behineko formulak direla, behin betiko lanek ez dezaten eragotzi zerbitzu hori martxan jartzea. Arriola gehitu du Madrilek Eusko Jaurlaritzaren esku utzi duela Zaratamo Kantaloja sarteko tartea, Bilborako sarrera aurreratzen joateko, eta Arkautiko korapioa deritzonak Gasteizko sarbidea egiteko. Testuinguru honetan Andoni Ortuzar Euskadi Buru Batzarreko presidenteak eztanda egin du eta Espainiako gobernuaren aurka egin du abiadura handiko trenaren lanak garatzagatik. Vías no están puestas, los trenes no funcionan por ahí, tenemos hecho todo el tramo guipuzcoano, pero no hay unión con el tramo vizcaíno, no tenemos unión con la meseta bien hecha con Burgos. Esto es un auténtico desastre, ha sido lo del tren, ¿no? Sánchez gaineratu du espero dutela urrengo 5 urteetan amaitza lanak. Arriolak 2026 amaiera eta 2027 hasiera aipatu du martxan jartzeko data. Aldiz, Ipar Euskal Herrian Alain Rousset Baionan izan da, azaroaren 6an abiadura handiko trenaren proiektua Euskal Herriko auzapeztekin partekatzeko proposamenak ez du harrera onegirik Euskal Hautetxien artean, ez da herritarren artean ere hitzorduak helburu zehatza zuen berriki, Parisek zehazki Jan Kasteslen ministroak eta berehala Bordelen bere egoitza duen Akitania Berriko eskualde kontseiluko buruak berpiztu duten abiadura handiko trenaren proiektua aztertzea. Hamarkada luze bat eman du Lapurdiz arkatuko lukeen trenaren ardatz berria egiteko egitasmoak tiraderan gorderik. Are 2017an Emmanuel Macron Frantziar presidente hautatu zutenean, argiki adierazi zuen asmorik ez duela abiadura handiko trensarea zabaltzeko, linea berriak eraikitzea preseski baztertuz. Kostu handian babestu zen orduan Macron abiadura handiko trenaren lerro berriak egiteko politika izozteko autua egiterakoan. 5 urte beranduago guztiz alderantzizko erabakia iragartzera heldu da Rousset Baionara. Egitasmoari buruzko eztabaida gainditutzat eman nahian, zuzenean horren finantzamendurako plana mahai gainean ezarri du Akitania Berriko presidenteak. Eta eguneko argazkiari iritsita pentsio publikoak defendatzeko eta Espainiako gobernuak iragarritako pentsioen lege proiektuaren kontra manifestazioa deitu dute pentsiodunek, azoraren 13ko protestaren aurkezpena egin dute pentsiodunek gaur goizean Bilbon, eta bertan izan da Aiara Durreta. Pentsio publikoak defendatzeko eta Espainiako gobernuak iragarritako lege proiektuaren aurka manifestazio egingo dute azaroaren 13an pentsiodunek, Hego Euskal Herriko hiriburuetan eta baita Espainiako estatuko hainbat herritan ere. Izan ere, Euskal Herriko pentsiodunen mugimenduak ohartarazi du lege proiektuak helburu bakarra duela 2011ko eta 2013ko pentsioen erreformaen murrizketei eustea. Horrela mugimenduak eskatu die estatuko gobernuari, kongresuko talde politikoi, zein Hego Euskal Herriko erakundei urrengo asteetan bozkatuko den proiektua bazterusteko. Hala larunbatean pentsiodunen aldarriek berriz ere kaleak beteko dituzte. Gainera Jon Fano, Bizkaiko pentsiodunen mugimenduko kideak, azaldu du besteak beste Euskal Herriko eskubide sozialen karta osatzen duten eragileek eta sindikatuek bat egin dutela manifestazioarekin. Ez dugu bakarrik gu parte hartuko, hau da pentsiodunak. Baizik eta Euskal Herriko gehiengo sindikala babesa eman digu eta sindikatu hori ez guztiez gain, CNT, CGT, Bilgune Feminista, Ernai eta beste kolektibo gazteak. Ekonomia arloko gaiekin jarraiki, langatazketan, PCBko enpresa batzordeak agerraldia egin du Bilbon, Ana Camacho Eusko Jaurlaritzako industriako zuzendariarekin eta Laura Izagirre Espriko zuzendariarekin bildu ondoren zer dakigu Aiara. PCB ITPko enpresa batzordeak Eusko Jaurlaritzako industria zuzendariak, Ana Camachok eta Esprit taldeko zuzendari Laura Izagirrek bilera izan dute gaur goizean, lan gatazkari irtenbidea bilatzea helburu hartuta. Eusko Jaurlaritzak ITP Aereo enpresaren
erosketan parte hartu nahi du eta negoziaketan dabil enpresa buruekin. Hala, gaurko bileran, erosketari buruz galdetu diote enpresa batzordeko kideek eta baita langile kaleratuen inguruan. Hala, Zigor Azpiolea, enpresa batzordeko kideak, azaldu du Lakuako ordezkariek adierazi dietela kaleratuen inguruan hitz egiteko enplegu sailera jo behar dutela. Kasu honetan Eusko Jaurlaritzaren posizioa bilatzea kaleratzeen inguruan eta batez ere gaur egun daukagun egoeraren inguruan, hau da, sententzia guztiak gure alde ditugu, sektorea baita ere gora doa eta gainera Eusko Jaurlaritzak esan du salmenta prozesuan parte hartu nahi duela. Beraz, zentzu honetan ezagutu nahi genuen bere posizioa enpleguaren bermatzearen alde baldin badagoen edo ez. Eta Lerroburuetan aipatu legez, eskola publikoari lehentasun osoa emateko eskatu dute Bilbon larunbatean, ez da, Aiara? Bai, hala da, Euskal Eskola Publikoa Sarro plataformak manifestazio egin zuen larunbatean Bilbon. Eskola publikoa bakarra, euskalduna eta inklusiboa aldarrikatzeko. Hainbat lagunek manifestazio egin zuten Euskal Eskola bakarra, publikoa, euskalduna eta inklusiboa aldarrikatzeko Bilboko kaleetatik larunbatean. Horrez gain, eskola publikoarentzat administrazioaren lehentasun osoa ere eskatu zuten. Euskal Eskola Publikoa Sarro plataformaren deialdiak eragile, sindikatu eta talde askoren babesa jaso zuen. Halaber, 127 ikastetxe, haurreskola eta guraso talde atxikitu ziren protestara. Gainera, EH Bilduren eta Elkarrekin Podemosen ordezkari bana mobilizazioan izan ziren. Hala, bukaerako ekitaldian egungo eredu dualak, publikoa eta pribatua itundua uztartzen dituenak, 2 mailako ikasleak sortzen dituela salatu zuen plataformak. Eta eskola pribatuei segregazio eta gizarte haustura bultzatzen duela leporatu zien. Bada gurean gaur magazinean Iñigo Martinez, Elkarrekin Podemos iuko legebiltzarkidea izan dugu gonbiatu nagusi gisa, eta eskola publiko duina defendatzeko beharraz aritu da. Bueno, ezinbesteko garrantzia dauka, ze justo gainera ostiralean eratu zen Eusko Legebiltzarrean hezkuntza sistema birmoldatzeko ponentzia, sortu zen ostiralean, eta justo larun batean hezkuntza publikoaren aldeko manifestazioa burdu zen, manifestazioa arrakasta handia izan zuen, 3 lurraldeetako hainbat eta hainbat pertsona bildu ginen hor Bilboko kaleetan, eta hezkuntza publikoaren hizkuntza publikoa ardatza izan behar dela hezkuntza sisteman, euskalduntze prozesuan eta baita ere inklusioan gauza horiek aldarrikatu ziren Bilboko kaleetan eta horregatik ere bai gehitu ginen manifestazio horretara bai. Eta gaiz aldatuta, Jokoteknia jardunaldia ospatu dute Gamerauntxeak eta Azkue Fundazioak larun batean. Bideo-jokoen inguruko euskarazko topaketak Europako beste hizkuntza gutxituen errealitateak ekarri ditu 4. edizio honetan Iker Aginaga. Jokoteknia jardunaldien 4. edizioa ospatu dute Gamerauntxi elkarteak eta Azkue Fundazioak Bilboko Euskararen etxean. Bideo-jokoen inguruko euskarazko jardunaldia da jokoteknia eta urteotan sektore horretako euskal komunitatea sortu eta indartzeko lanean ari dira antolatzaileak. Larun batean, han izan zen Amaika Telebista eta Jordana Kasuso Azkue Fundazioko zuzendariak eman ditu jardunaldiaren inguruko azalpenak. Gure ustez, badu bere garrantzia, oso kontziente garelako bideo-jokoetaz hitz egiteko alkartzen garenean edo alkartzen direnean, sarritan gure hizkuntza euskara bazter batean geratzen dela. Hau da, eztabaida edo topaleku horiek gazteleraz edo ingelesez egiten direla. Horregaitik, hain da garrantzitsua guretzako topaleku espazio bat sortzea non bideo-joko zaleak, garatzaileak, bideo-joko gintza ikasten ari diren ikasleak elkartzen diren, elkar ezagutzen duten eta komunitatea sendotzen duten. 4. ediziorako euskara bezala bideo-jokoen sektorean baztertuta dauden beste hizkuntza gutxituen esperientzia biltzea izan du helburu jokotekniak. Hala, katalana, bretoiera edo galestarra bizi duten egoera islatu du jardunaldiak zenbait adituren bitartez. Aurtengo edizioaren
lanlerroa edo ideia nagusia izan da begirada Euskal Herritik kanpo jartzea eta beste errealitate, beste lurralde batzuetara hurbildu gara, bertan hizkuntza gutxituak dituzten lurraldeetara, eta beraien esperientzia entzuten ari gara. Haiengandik ikasten ari gara zeintzuk diren haien erronkak, haien hizkuntza bideojokogintzarekin uztartzerakoan. Eta guretzako ispilu eta adibide oso interesgarri eta aberasgarriak dira. Urtero bezala sektorean ikasten ari diren gazteen mahai-inguru batek itxi du ekitaldia. Sorburutik du jokotekniak emakumeen ahotsa biltzeko helburua, sektorean gutxiengoa direla jakitun. Horregatik, hala adituen artean nola ikasleen artean ere, emakumeak hautatzen saiatzen dira hizlari izateko. Askotan aurreiritzi asko dago bideojokoen munduaren inguruan eta bai da egia zifrak adierazten dutela errealitate hori oso maskulinoa dela, ez? Gizonak nagusi direla arlo horretan ere bai. Baina ezin dugu ahaztu emakumeen presentzia ere badagoela eta hori bisibilizatu edo ikustera eman nahi dugu. Beti zaintzen dugu asko parte hartzaileen artean oreka hori, genero oreka hori. Gainera, gure jardunaldiak beti bukatzen dute, adituen parte hartzea badago ere, beti bukatzen dute Bizkaian errotuta dauden 3 ikastetxe edo hezkuntza zentroko ikasleen mahai-inguru batekin. Eta hor oso interesgarria da ikasle diren emakumeen ahotsak entzutea. Eta zorionez, ez urte guztietan, baina hori lortu izan dugu. Etorkizuneko garatzaile izango diren emakume horien ahotsak entzutea. Bestalde, iragarri dutenez aurreneko 3 urteetan bildutako solasaldien emaitza liburu formatuan emango du jokotekniak aurten eta Bizkaiko udal liburutegietan jarriko dute herritarren esku. Jokotekniak beraz, bideojokoen sektorea euskalduntzen jarraituko du. Eguneko gaiak gala iritsi gara albistegiaren bukaerara. Gaur 45 urte hil zen Fernando Aire Txart, bertsolari eta artzaina ezagunago Salvador izenarekin. Haren omenez, Baobabs Will Destroy Your Planet Iruñeko taldeak Salvador izeneko kantua kaleratu berri du eta horresekin emango diogu bukaera gaurko albistegiari gustatuko zaizuelakoan. Besterik ez, gure aldetik hauek izan dira eguerdiak guran gaur utzi dituenak. Guztiak eta gehiago nahi duzen aldiro 11.usatarian ondo izan eta bihar arte.